Ni hasi nintzen ikastolan, normala den bezala, eta DBH-en bigarren mailan errepikatu nuen eta ikusi nuen ez zela nire gogoena ikastea horrela. 3 urte hasi nintzen FP basikan, Otxarkoagan, karpinterian, eta oso gogoan egon nintzen, oso ondo, notak oso onak. Lortu nuen DBH-ko tituala eta karpinteria basiko tituala. Eta ez nekien ezer. Joan nintzen ikasten eta ikusten zer karpinteria munduko lana eta gustuko nuen. Eta aparte, joan nintzen Erasmus Berlinen. Hilabete bat, ni eta 2 lagun gehiago, eta oso ondo egon ginen. Tailerran proiektu asko egiten ditugu, batzuetan ateak, beste batzuetan montatzen zerbait, lan asko dago, eta gaude ikasten asko. Nire asmoa izango da jarraitu ikasten karpinteria. Datorren urtean bigarren mailan nago, eta joango naiz 3 hilabete posiblemente Erasmus berriro, lortzen badut, eta gero igual joaten jarraitzen dut ikasten goi mailan, karpinteria ere, edo jartzen naiz lan egitera enpresa batean.